Lehendakariak etaren desagerpena exigitu dio Ezker Abertzaleari, gainera mehatxuekin amaitzeko deia egin du Euskadi behar bezalako herri bat izan dadin. Etorkizun horretan terrorismoaren biktimei gogoratzea funtseskoa da. Egia, justizia eta demokrazia. Hauek dira Euskadin bizikidetza bermatzeko hiru pilareak. Ezin dezakegu etorkizuna eraiki iragana begiratu barik, herri honetako mina ahaztuz. Eta zuek, biktimak, errealitate honen memoria eta testigantza zarete. Eta zuen hitza beharrezkoa dugu elkarbizitza demokratikoa sustatzeko. Lehendakariak terrorismoaren biktimen nazioarteko biltzarri amaiera eman dio. Bertan adierazi duenez, ezin dira ahaztu terrorismoak egindako mina lau belaunaldietan. Horregatik Euskadiko etorkizunean biktimak zerikusi handia izan beharko lukete elkar bizitza hobeago bat lortzeko.